Azteko indar eskema azalduko dizuegu. Lehenengoz, tengailu principala daukagu, geroxeago magnetotermikoa eta diferentzial. Indar eskema hau hiru belotxitatea daukagu. Lehenengo belotxitatea 500, bigarren belotxitatea 1000 eta hirugarrena 1500. Geroxeago daukagu beste abiadura, beste alderago, eta hemen daukagu, adibidez, kameiru aktibatzen dugunean, 1500 belotxitatea abiadura hartzen du, eta hau, emergentzia ematen badiogu, gelditzen da, eta abiadura aldatzen da bestalde. Gure 4-ren eragile eskema, hemen daukagu babesak, diferentziala eta magnetotermikoa, eta astean ematen dugu korrontea pasatzeko. Hemen hemen behar dugu ere bederatxiera, kontraseina ondo egoteko, eta bakarrik ematen baldin badiogu S2 ez da funtzionatzen. Eta bakarrik ematen baldin badugu S7 ez da funtzionatzen. Baina biak batera, zirkuito gazten da. Eta hemen agailua denbora pasatzen denean, guzten du, eta S7 desaktibatzen da, eta orduan 500 eboluzioak hasten dira, eta hemen lehenengo barrera detektatzean, bigarren martxa jartzen da, eta 1000 eboluzioan hartzen du. Eta gero hemen detektatzean bigarren barrera, 1500 eboluzioak hartzen du. Eta hemen azken barrera detektatzean, hau bueltatzen da lehenengo velozitatea, hau da 500 eboluzioetara, eta S8 igatzen da. Eta hemen dago llenatzen likido urinarekin, botellan, eta amaitzean bueltatzen da kame 4-rekin, kame 4-rekin 1500 eboluzioetara hasieraraino, eta S7 sakatzean hau zirkuitoa gelditzen da beste botella bat jartzeko. Lehenengo eta behin, indar eskema frogatuko dugu, kontaktuak puntatzen, lehenengo kame bat, hemen 500 eboluzioan biratzen du, gero bigarrenean 1000 eboluziones, eta hirugarrenean 1500. Gero kame 4 sakatzean, beste sentidoa egiten du, eta 1500 ere bai. Orain, eragile eskema egingo dugu. Hemen daukagu S7, lehenengo final de carrera, eta S2 eta S7 sakatzean, hasten da. Daukagu lehenengo argiatea, eta egitean lehenengoa piztu da argia. Gero, bigarrenera pasatzeko, hemen daukagu barrera fotoelektrikoak, eta egiten du lehenengoekin, bigarrena jartzen da, eta bigarren barrerarekin, hirugarren martxa jartzen du. Eta gero, hirugarren barrera egitean, lehenengora botatzen du ere, 500 eboluzionak biratzeko. Eta gero, S8 irakatzean, hemen H2 ilagea pizten da, eta matatzean, botatzen da beste sentidoetara. Orain frogatuko dugu dena guztira. Azteko, S2 eta S7 sakatuko dugu, eta H4 piztuko dingo da, eta lehenengo martxa jartzen da. Lehenengo barrera sakatzean, bigarren martxa jarriko da, 1000 eboluziones, eta bigarren barrera jartzean, hirugarren martxa 1000 eboluziones, 1500 eboluziones. Eta hirugarren barrera sakatzean, botatzen da 500 eboluziones. Eta orain, S8 sakatzean, H2 argia pizten da, eta orain beste sentidoetara bueltatzen da. Eta berriro S7 sakatzean,
zirkuitoa berriro egingo dugu. Eta orain paroa egiteko, bueltatuko dugu 1500 jartziko motorra, hasteko H4 herria, eta kane bat, orain, lehenengo barrera egiteko 1000 revoluciones, bigarren barrera 1500 egiteko, eta orain, zeta sakatzean, frenatuko da, bera, KM0-ekin eta tengo esadelarekin.